entzuleok! Belarriak prest? Hasiko da bidaia. Hau da, hau podcasta. Ezkidetza eta askatasuna uinetan zabaltzen dituen ahotsa. Kaixo eta ongitorri ematen dizuegu hau podcastera. Gaurkoan, nerabeen arteko harremanei buruz hitz egitera gatoz. Eta zuek entzule maiteok gure iritzek eta eztabaidak entzutera gonbidatzen zaituztegu. Gu, Iker, Maili, Tasio, Naia eta German gara. Oraingo podcastean gazteon arteko harremanei buruz hitz egitea gatoz. Oraingo podcastean gazteen arteko harremanei buruz hitz egiteaz gain, adiskidetasun eta komunikazioari buruz ere hitz egingo dugu. Hau oso presente dagoen gaia da, eta honetaz hitz egitea garrantzitsua dela uste dugu. Arazoak, Sare sozialak, Kuadrillak, Maitasuna, Eskola. gazteak teknologiaren bidez lotzen dira, baina aurrez aurreko harremanak funtsezkoak izaten jarraitzen dute. Gure iritzia ematen badugu, esperientzia pertsonaletik abiatuta izango da. Adibidez, esan bezala sare sozialek komunikatzeko aukerak ematen dizkiguten arren, arazoak ere sortzen ditu. Badakigu mundua ez dela perfecto, aintzinean komunikazioa errezagoa balitz, agian gaizki ulertu gutxiago egongo ziren. Halere, gai hartan nerabeak gaur egungo baliabideak izan balituzte, ziur aski guk bezala erabiliko zituzten. Horregatik, arazo horiei buruz hitz egingo badugu, kontzientzia sortzea izango da gure helburua. Gaurkoan nerabeen arteko harremanak funtsezkoak iruditzen zaizkigun bi gairi buruz hitz egingo dizuegu. Alde batetik teknologiari buruz eta bestetik maitasun erromantikoari buruz. Badira egun batzuk gure gaiarekin lotuta zuzena dutenak. Adibidez, maiatzaren 2 bullyingaren aurkako nazioarteko eguna da. Egun honen helburua da eskola jazarpena ikusaraztea eta horren aurka kontzientzia sortzea. Beste efemeride garrantzitsu bat da otsailaren 11. Internet seguruaren nazioarteko eguna. Egun honek sare sozialetan eta teknologian erabilera arduratsua sustatzen du, batez ere gazteen artean. Eta harremanen ikuspegitik maiatzaren 15 familiaren nazioarteko eguna. Familia harremanak eragin handia dute gazteen arteko harremanetan eta nola erlazionatzen garen lagun artean edo kuadrillan. Gainera, azaroaren 20, haurren eskubideen nazioarteko eguna. Gazteok eskubideak ditugu, errespetua, segurtasuna eta tratu duina jasotzeko eskubidea, bai ikastetxean eta bai sare sozialetan. Efemeride hauek gogorarazten digute bullyinga, ziberbullyinga eta sare sozialen erabilera ez direla gauza arinak, eta gizarte osoak ardura hartu behar duela. Beste aldetik, gure gaia lantzeko hainbat iturri kontsultatu ditugu. Adibidez, UNICEF, bullyingari aurren eskubidei buruzko datuak, Save the Children, ziberbullyingaren inguruko ikerketak. Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza saila ikastetxeetan bizikidetza eta jazarpenaren prebentzioa lantzeko materialak. Pantallas amigas bezalako erakundeek sare sozialen erabilera segurua lantzen dute. Horri esker ikusi dugu arazo asko ez direla banakoak, baizik eta taldean sortzen direla, kuadrillan, eskolan edo sare sozialetan. Erreferentzia hauek lagundu digute ulertzen estereotipoek, prezio sozialak eta teknologiak nola eragiten duten gazteen arteko harremanetan. Efemerideek eta ikerketek erakusten dute gazteen arteko harremanak ez direla soilik laguntasuna edo maitasuna. Arazoak, bullyinga, sare sozialak eta estereotipoak ere badaude. Hori dela eta, podcast honetan harreman osasuntsuak nola eraiki aztertuko dugu, kuadrillan, ikastetxean eta sare sozialetan. Eta baita teknologiaz egiten dugun erabilerak harreman horietan duen eragina ere. Bai, hain zuzen ere gaur albistetan ikusiz Frantzian lege berri bat onartu dutela. 15 urtetik berakoek ezingo dute sare sozialetan konturik izan. Niri neurri ausarta iruditzen zait, eta egia esan beharrezkoa ere bai. Gero eta gehiago entzuten dugu antsietateari, depresioari eta autoestimu arazoi buruz, eta sare sozialek horren eragin handia dute. Ulertzen dut kezka, baina debekua ez zait interbiderik onena iruditzen. Teknologia gure eguneroko bizitzaren parte da, eta gazteak errealitate horietatik kanpo uzteak ez ditu arazoak konponduko. Aitzitik, uste dut hezkuntza digitala indartu behar dela. Pribatutasuna, denboraren kudeaketa eta eduki kritikoa lantzea. Bi aldeak ulertzen ditut. Alde batetik datu asko daude adierazten dutenak nerabeek gehiegi erabiltzen dituztela sare sozialak. Eta horrek lo faltan konzentrazio arazoetan eta presio sozialetan eragiten duela. Baina bestetik debeku zorrotzek kontrako efektua izan dezakete. Gazteek arauak saihesteko moduak bilatzen dituzten normalean. Nik uste dut arriskuak oso handiak direla.
ziberjazarpena, kromina edo eduki sexualizatuak oso erraz iristen dira adin txikioengana. Denek ez dute heldutasun emozionala horri aurri egiteko. Lege batek gutxienez babes marko bat eskaintzen du, eta horrek lasaitasuna eman diezaioke guraso askori. Baina kontuan hartu behar dugu sare sozialak ez direla soilik arriskuak. Gazte askorentzat espazio bat dira identitatea lantzeko, interesak partekatzeko edo laguntza emozionala aurkitzeko. Adibidez, interes berdinak dituzten pertsonekin konektatzea edo arazo berdinak bizi dituztenekin hitz egitea oso positiboa izan daiteke. Hori egia da, baina askotan sareetan ikusten dena ez da errealitatea. Gorputz perfektuen irudiek bizimodua idealizatuak horrek konparazio konstantea sortzen du, eta nerabe askok pentsatzen dute ez direla nahikoa. Adin horretan nortasuna eta autoestima oraindik eraikitzen ari dira. Horregatik, esaten dut hezkuntza dela gakoa. Eskolan gehiago hitz egin beharko litzateke sare sozialen erabileraz. Algoritmoek nola funtzionatzen dutenaz edo nola manipulatzen gaituzten eduki batzuek. Debekatuz gero, aukera hori galtzen dugu, errealitatearekin modu gidatuan topo egiteko aukera. Beste arazo bat kontrolarena da. Nola ziurtatuko dute benetan 15 urtetik berakoek ez dutela konturik. Identifikazio digital zorrotzagoa. Horrek pribatutasun arazo berriak sor ditzake, eta egia esan oso erraza da adina faltsuatzea. Praktika zaila izan daiteke, bai, baina legeak ere norabide bat markatzen dute. Mezua argia da, enpresek erantzukizun handiagoa izan behar dute adin txikikoen babesari dagokionez. Agian horrek plataforma handiak behartuko ditu segurtasun neurri hobeak ezartzera. Nik uste dut arrisku handiena motorrera joatea dela. Debeku orokor batek ez ditu kontuan hartzen testuinguruak. Ez da berdina 10 urteko ume bat edo 14 urteko nerabe bat. Adinaren araberako mailakatze bat zentzuzkoagoa iruditzen zait, adibidez, funtzio mugatuak edo denbora mugak. Balikteke irtenbide orrikatuagoa izatea, baina gaur egungo egoera ikusita agian neurri gogor batek gizartea esnatu behar du. Denbora gehiagi pasatzen dugu pantailen aurrean eta hori ohiko bihurtu da. Gainera, gurasoen papera ezin da baztertu. Askotan errua sare sozialei botatzen diegu, baina etxean ez bada mugarik jartzen edo erredurik ematen zaila da umeek erabilera osasuntsua ikastea. Bai, eta ez ahaztu beste ondorio bat. Debekuak desberdintasun sozialak areagotu ditzake. Familia batzuek kontrol gehiago izango dute, baina beste batzuek ez. Horrek arrakala digital berriak sortu ditzake. Hala ere, nik uste dut babesaren aldeko neurriak lehenetsi behar direla, naiz eta perfektuak ez izan. Adin txikikoen ongizatea arriskuan badago, estatuak esku hartu behar du. Agian, konponbidea ez da neurri bekar batean egongo, baizik eta neurri multzo batean. Legeak, hezkuntza, gurasoen inplikazioa eta plataformen erantzukizuna batera. Horretan ados nago, legeak ez du dena konponduko, baina hasiera izan daiteke eztabaida sozial serioago baterako. Bai, behintzat, gai honi buruz gehiago hitz egitea lortu du, eta hori da pausu garrantzitsua da. Bide batez, entzun dut Espainian ere antzeko zerbait proposatzen ari direla, baina kasu honetan 16 urtetik berakoentzat izango litzateke debekua. Zer iruditzen zaizue? 16 urte jartzea ere zentzuzkoagoa iruditzen zait, 15 edo 16 funtzean adin horietan oraindik oso zaurgarriak gara. Urte bateko aldea ez da hain handia eta babes handiagoa ematen du. Hori da nire kezka, adina pizka bat igotzeak ez du arazoaren muina konpontzen. Debekua mantentzen bada, berdin izango ditugu arazoak berak. Kontrola zaila, gazteen frustrazioa eta erabilera eskutua. Baina Tasio, kontuan hartu 16 urterekin heldutasun maila handiagoa dagoela. Agian adin hori muga gisa jartzeak logika handiagoa du, batez ere arrisku edukia kontsumitzeko gaitasunari dagokionez. Nik hemen kontraesan bat ikusten dut, Frantzian 15 eta Espainian 16. Zergatik muga desberdinak herrialde batetik bestera? Internet globala da, gazteek muga administratiboak baino ez dituzte ikusiko, eta ez benetako babes sistema koherente bat. Hori egia da, baina herrialde bakoitzak bere arazo sozialetara egokitzen ditu neurriak. Agian Espainiak datuek erakusten dute 16 urterekin arrisku handiagoa dagoela eta presio sozial handiagoa. Gainera, 16 urte jartzeak badu beste ondorio bat. DBH mailan edo batxilergoko hasieran harrapatzen ditu askok. Adin horretan sare sozialak oso barneratuta dituzte jada. Debekua berandu iristen dela ematen du. Hori da nik esaten dudana.
Debekua atzeratzea baino hasieratik erabilera arduratu da lantzea beharrezkoa da. 12-13 urterekin hasten dira askok sare sozialetan, eta ordurako ohiturak sortuta daude. Bai, baina orain arte ez da nahikoa egin. Baliteke neurri zorrotzago batek erakundea, eskolako eta familiak mugiaraztea. Batzuetan legeek funtzionatzen dute eztabaida soziala pizteko. Beste puntu bat, Espainian 16 urterekin beste gauza batzuk egiteko baimena ematen da, lan batzuk, baimen jakin batzuk. Orduan, koherentea alda sare sozialak debekatzea baina beste erabaki batzuk hartzeko gai direla onartzea. Nik uste dut sare sozialek kasu berezia dela. Algoritmoak mendekotasuna sortzeko diseinatuta daude eta horren aurrean adin txikikoek defentsa gutxiago dute. Ez da erabaki neutral bat baizik eta ingurune manipulatzaile baten murgiltzea. Bestalde, pentsatu behar dugu gazte askok informazio sare sozialen bidez jasotzen dutela. Albisteak, mugimendu sozialak, aktivismoa, debeku batek informazio iturri horietatik kanpo utzi ditzake. Horregatik da garrantzitsua alternatibak eskaintzea. Hezkuntza, informazio fidagarria eta espazio seguruak online. Debekua bakarrik ez da nahikoa, baina babesare baten parte izan daiteke. Azkenean gauza bera bueltaka, debekua ez da planezea, baliteke momentuko erantzun politikoa izatea arazo konplexu bati. Nik ondorio argi bat ateratzen dut, Frantzian 15 jarri, Espainian 16, baina benetako erronka globala da. Plataforma handiek arau bateratuagoak eta benetan eraginkorrak jarri ezean, herrialde bakoitzeko legeak partzialak izango dira. Ados, hala ere neurri hauek bultzada bat izan daitezke presio handiago egiteko enpresei, ez da intermide perfektua, baina zerbait da. Eta behar bada garrantzitsuena guk geuk erabiltzaile gisa kritikoagoak izatea eta gaztei eredu hobea ematea. Legeak lagungarri izan daitezke, baina ohiturak aldatzea da benetako erronka. Hori da gakoa, teknologia ez da desagertuko. Beraz, ikasi behar dugu modu osasuntsuan erabiltzen. Nik aurreko egunean gure gaiari buruzko June Fernandezen artikulu bat irakurtzean konturatu nintzen gizarte monogamo batean bizi garela. Bai, eta egia esan testuak galdera asko iretzizkidan. Zer da bikote izatea? Zergatik kostatzen zaigu hainbeste eredu bakar batetik irtetea? Ba, egia da, nik ere irakurri nuen. Testuak esaten du monogamia ez dela neutrala edo berezkoa baizik eta eraikitako diskursio bat. Tasio, zer iruditzen zaizu? Nik uste dut askotan monogamia normala dela pentsatzen dugula. Besterik gabe ez dugulako beste aukerarik imaginatu. Baina hortik irteteak beldurra ematen du. Hor dago gakoa, feminismotik aspaldidanik esaten da maitasun erromantikoaren mitoak kontrola eta menpekotasuna sortzen dituela. Monogamia askotan ez da aukeratzen, inposatu egiten da. Eta gainera, monogamian ere mindandia dago. Testuak dion bezala, ez da eredu minekabea. Beste errazoi potente bat jeloskortasuna ez omen da maitasunaren froga? Hori askotan entzuten dugu, jeloskorra naiz maite zaitu dalako. Baina testuak dio hori ez dela horrela, baizik eta segurtasun faltarengatik eta jabetzarengatik lotuta dagoela. Baina jelokortasuna sentitzen baduzu, zer? Ez alda gizatiarra? Sentitzea bai noski, kontua da zer egiten dugun horrekin. Poliamaitasunean asko lantzen da hori. Hitz egin, aztertu ez kontrol bihurtu. Nik hor ikasi nuen gehien, desirak ez duela ezertan harremana apurtu. Testuak argi dio, polimaitasuna ez da denontzat, baina ez da kapritxo bat ere. Hori da, ez da gehiago ligatzea, edo ororik ez izatea. Ardura handiagoa eskatzen du askotan. Nik uste nuen askatasun hutsa zela. Askatasuna bai, baina erantzukizunarekin hitz egiteko gaitasuna, emozioen kudeaketa hori guztia. Azken zatiak testuak dio ez gaudela autoexigentzia emozionalaren utopia batean. Eta hori askatzailea da. Ez dugu perfektuak izan behar, ez monogamian, ez polimaitasunean. Gakoa da harremanak zaintzea, aniztasuna onartzea eta eredu bakarra zalantzan jartzea. Beraz, agian ez da galdera monogamia edo polimaitasuna, baizik eta nola nahi dugun harremanak bizitzea. Eta zein tresna ditugun hobeto maitatzeko. Hori da, podcast honi bukaera emateko nerabezaron eraikitza ditugun harremanen inguruan zer pentsatzen duzuen jakin nahiko nuke, hau da, zuen iritzi pertsonala. Nire ustez, gai hau oso interesgarria da, esaterako bizitzan zehar topatzen dugun gai bat delako. Adibidez, niri txikitako lagun taldea orain bide desberdinak aukeratu dituzte eta zailagoa da elkartzea edo ikustea. Hala ere, nerabezaroan gertatzen ohi den egoera da.
Halaber, pertsona berriak ezagutzen dituzu eta haiekin denbora gehiago pasatzen duzu. Ireki egiten zara eta hori da nire ustez nerabezaroan harremanetan gertatzen dena. Nire ustez nerabezaroa harremanak gehien aldatzen diren garaia da. Izan ere gure gorputza aldatzen doa eta oraindik ez dakigu oso ondo nor garen. Horren ondorioz, arazo asko izaten dira lagunen artean. Baina uste dut Ikerrek esan duen bezala, harreman sendoenak nerabezaroan sortzen direla. Gure pertsonalitatearekin edo gure zaletasunekin gehien bat datozen pertsonekin harremanak egiten baitugu. Nerabeen arteko erlazioak bizitzako etapa berezi eta erabakigarri batean kokatzen dira. Nerabezaroa aldaketa fisiko, emozional eta sozial handien garaia da, eta horrek zuzenean eragiten die gazteen arteko harremanei. Nire ikuspuntutik, erlazio horiek funtsezkoak dira nortasuna eraikitzeko. Arrazoi ozega duzu. Neraben arteko harremanak oso konplexuak iruditzen zaizkit egia esan. Argi dago oraingo harremanak eta lehengoak ez direla berdinak, eta honek erlazio zuzena du sare soziala eta teknologiarekin. Harreman osasuntsuak sortzea zaila dela uste dut, izan ere gero eta enbidia, estereotipo, jazarpen gehiago dago eta dena talde baten parte sentitzeko beharra dugulako askok. Ondorioz, esan dezakegu neraben arteko harremanak gizartean gertatzen denaren ispilu dela. Teknologia harremanen oinarria bihurtu da eta hauek eraldatu ditu. Zalantzarik gabe, teknologia nerabeen bizitzaren parte da, eta internet, sare sozialak eta aplikazio ugari modu orokorrean erabiltzen ditugu. Askotan modu intentsiboan, eta horrek eguneroko bizitzan eta garapen pertsonalean interferentzia larriak eragin ditzake. Maitasun harremenei dagokionez, maitasun erromantikoaren eta bikotearen kontzeptuak idealizatzeko edo gehiegi baloratzeko joera du nerabezaroan. Eta nerabeek jokabide oker batzuk onartzeko edo normalizatzeko arrazoi bat izan daiteke. Hala nola, jeloskortasuna, xantaia, konfiantzarik eza eta indarkeriazko jokabideak. Guztia kontuan hartuta gogoratu nerabeen arteko harremanak politak izan daitezkela, eta horretarako aurrez aurreko momentuak zaindu behar ditugula. Teknologiari garrantzia kendu eta maite ditugun pertsonak zaindu. Gure entzule maiteok, gure podcastaren amaieratara iritsi gara. Espero dugu zuek gu bezala asko ikasi izana. Mila esker hau podcasta entzutegatik. Beste batera arte. Agur. Mila esker gurekin egoteagatik, jarraitu ideiak zabaltzen, jarraitu askatasuna eraikitzen. Hau izan da, hau podcasta gaurkoz, baina Hurrengora arte.